Aspaldiko aiaraldearrak, zelan aste santu honetako oporraldia? Zukututa? Espero baietz. Udaberri bete-betean sartuta gaudela, guazen elkarrekin birpasatzera asteburu honetako agenda deialdiak. Larun batean, Laudioko Granja Polikiroldegian udaberriko hokei txapelketa. Artzinegako museoan herri oratzea tailerra. Laudion, 12etatik Orbeko etxean eta arratsalde gau partetik aurrera Kezka tabernan basati eguna 5 DJekin. Amurriko antzokian, Arteon Laudio musika emanaldia. Eta larun bateko protagonista dudarik gabe Athletic Kluben partidua izango da. Jakin zazue, Orozkon Urduñan zein Latiorro auzoan pantaila erraldoia kokatuko dituztela eta hortze duzue partidua ikusteko aukera. Eta azken datua, baltzen ekiten Bilbotik gauean zehar eskualdera itzultzeko tren bereziak dituzuela, igandeari begira aipamen berezirik ez. Eta amaitzeko, ondo aprobetxatu asteburu hasierako eguraldi ona. Jarraian, ekaitzak eta euria protagonista izango baitira. Maitasun asko eta Atletikek partidua irabazten badu oso ondo ospatu eta hala ez bada ez haserretu.